aste honetan Sevillako tradizio garrantzitsuenetariko bat bisitatuko dut. Eta nirekin etorriko zeote. Flipatuko duzue! Pentsaleik Italiako kultura eta guria oso antzekoak izango diala. Baina, bazke bere diferentziak. Así que gaur, nahi harritu zizkiaten txoke kulturalak kontauko izkizu. Gaur, ekarriko dizuet gaita jotzaile bat. Entzun denez, ustet Ander eta Iratik bai, musikarekin zerikusia edo dantzakin zerikusia zerbait ingo dute, ezta? Esango diguzue. Bueno, nik gaur erakutsiko izkizuet zer diren Portugaleko eta Coimbrako fadoak. Maider, ziten dozu hor? Zeran ditu doztezu, zeran sartu zara? Ze pasten da? Astontako gai dezte, marde duz ez? Eze prestado harko dugu. Astronotako gaia? Ja? Ni ondartzara noa, Astontako gaia da munduko radiografia bat. Orduan, erakutsi barria zu Uruguaiko tradizion bat, edo jendek ziten non, zehose. Bueno, fuera ondartza. Bueno, Maider, zu presauz? Bai. Aurrera, sortzigarren atala. Kaixo agunok, hau da Olga, beti erakutsi dutzuet Serra Montevideo iria, baina Uruguaieko beste alde bat. Eta da gaur ezagutuko duguna, goaz a Plácido Jauri. Olga egiten dugu intervención sozial bertan. Eta gaur noa beragaz dantzar klase bat emotera. Que realmente prima en este barrio es la unidad entre vecinos. Realmente conforman una gran familia entre todos. Heldu gara ia eskolara, hau da eskola bat, baina arratsaldetan erabiltzen da umeantzako, hemen batzen dire unibertsitateko ikasleak, soziologia eta psikologia ikasleak, eta arratsaldero 2 orduz antolatzen dabe ekintzak. Ikusten duzu ez ema jende dago nire inguruan? Prozesio batean nago. Gran poderren prozesio nago. Eta zer da hori? Sevillako prozesiorik garrantzitsuena. Oso berezia da, eta horregatik beste jende dago, gainera, urte honetan 400 urte betetzen dituelako. Wow, nora. Eta gauza da, Sevillako barrio pobrenetatik pasatzen dela. Eta gainera, 4etan hasten da, 10etan bukatzen da, eta bat baino gehiago, 6 ordu egongo da hemen. Nik ere mago zaituzte, fadoa ikusi eta entzutera. Eta zer da fadoa? Fadoa da musika portugesa, folklore musika. Fadoa abesten dutenek abesten dute nostalgia handiz, tristura handiarekin, melankoliaren inguruan, maitasun ezinezkoen inguruan, dena super divertida. Goazen ikustera? Bueno, ekarri zaituztet, Coimbran dagoen fado etxerik garrantzitsuenera. Ja 1920 urtean jada egin zuten aldatu, kafetegi funtzioa egiteko. Bertan eskintza dituzte noitez fado gauak, egunero, 6etan eta 10etan. Gaita jotzaileen jatorria misterio bat da. Historialari batzuek diote gaita antineko Egiptotik datozela, eta Eskoziara eraman zituztela erromatar legioak inbadituta. Beste batzuek diote, Irlandatik etorritako Eskoziako tribuek ekarri zutela, itsasoa zeharkatuz. This is a Great Highland bagpipe. So originally it's called the Great Highland bagpipe because it's quite big in its structure, as you can see. It's quite heavy, and it's comprised of the bass drone, the tenor drone, and the second tenor drone. And the blowpipe, the chanter, and the bag. Italira iritsi eta lehenengo gauzetakoa kafe bat hartu nun. Ta harritu zin, kafeakin txupito baso bat atatzen zutela, baina urana. Hau itea lehenengo tragito bat emateko eta horrela kafea hobeto daztatzeko. Txakurrak edozein tokita aldia sartu. Adibidez, jatetxe baten altzaion txakur batekin alboan jaten. Edo konpreta altza sartu txakurrakin, adibidez, Zara edo olako tokita. Asko gustatzen zaizkit, baina arrarua da. Italianoek deneia ez dake tarjetan, baizik eta papelezkoa dake deneia, pasaporte modukoa da, eta papelezko deneiak, nik deneia olaukikoa non, apurtungo non, seguro. Aukera bet, altza hamburguesa probatzea, muñekatuta jaten ere ez. Bere ezin beharko nukena da, takok prestau. Zen oroga munduko bigarren herrialdea da, tako konsumizio handiena daukan. Eta pixka terze gauzki hor gehiago ditut. Sukaldatzen nintzen bitak. Supermerkatuko arategia jungea, antzeukien, eta, hori zutugu Ameriko, letxuga, tal.
tomate, gazta. Gaur katedralean nago, prozesioa atera delako katedraletik. 7:00 hasi da, oraintxe bertan, baina ez zeat imaginatzen zenbat jende dagoen, eske ezin da egon. Ezin naiz sartu barrura, ez dut ikusten. Bueno, pila bat agoretu naiz, eta erabakiet jutea. Hau da nire plana. Basiko gara dantzagaz, guazen. Vale, joango gara idazten, eurek umeak idatziko dabe, ze ikasi daben, ze gustatuakean, zer ez. ¿Cómo se sintió mi cuerpo hoy? Cansado. O ez da apuntatu behar dan zeuzer, hau ez da hor, ez da dirurik. Hemen ikasak datoz batetik ikastera eta euren klasea, euren praktikak itera. Eta umeak datoz, entretenitzera, eta baten ume bat ez dator, edo urteten dire harina, edo, hau da, aktibidad libre. Ikasak ikasten dabe, eta umeak beha ondo pasatzen dabe, así que... An interesting debate about that. Okay. Seems that more women are being recognised for breakfast. Yeah, there's always been women. Okay. Like so. Okay. And then you're going to hold this. So you're going to hold that with your armpit. And like that. There you go. Woohoo! Fadoak orokorrean gizonek abesten dituzte. Bakarka eta biola batez edo gitarra espainola batez eta 12 kordako gitarra portugesez lagunduta. Nahiko tetrikoa da dena. Gehienetan kapa beltz eta batin batekin joan noi dira jantzita gizon hauek. Esan behar dakat fadoak ez ezkiala gustatu. Bueno, azkeneko partida ez da horren trista izan. Bueno, esatzen bezala, Rondaneko parkien eginean, eta ikusi genituen altxe piloa, animali piloa, 2000 metreko bastante mendiare, Rondaneko parke naturalen bertan. Guk bateko genuen, asa superbuelta polita izan da. Ez dakizela baino, italiar kulturan, kriston obsesioak pistatxo batekan. Hau da, dana pistatxoak gustatzen zaie, pasta, helaua, eta ere bai dago limontxela antzeko bat, baina pistatxoak ininda. Etxedanetan, komunian dago lavadora, eta nahi pertsonalki arraroa intzait. Zuek? Bueno, eta italianoek ondo gidatze ez duela, hori jaituta dukiko ez baina lokura bat da, kalian iaia aldizua atropeiao, eta hauek izan dira nire txoke kulturalak italiakin. Así que espero gustaba izanak, batematek harritu izanak, eta urren gazte arte. A ver. Jaigo digue aste hontako erronka, así que ointxe ikusiko zein dan. Kaixo nagunok, bator gara barriro unibertsitatera. Gaurko erronka hemen ingo dugulako. Denok jolastera, ja, pendonaka. Aurki jokoa antolatu lagunekin. Naztu dut zer den eta... Egurra, gozatu. Voluntariok bilatu beharko ditut. Zortzi izango dira, eta aurkien jokoa egingo du. Ni prest. Zuek? Nire inguruko jendea konbentzitu jolasteko. Hemen preparado da kauntoki txikian, bozila. Ostras, hor jentasko dau, Gaurko erronka beteteko prest, hemen atzen daukaten aulki hau izango da gaurko eszenatokia, horren inguru bango iteu bueltak eta antzatuko dugu. Azkenea, perfecto, erorizait urguztia. Galtzea. Zuek zein uste duzu erabaziko dela? Adri. Uste duzu zuek erabaziko dela? Baliteke, baina nik uste dut Adri irabaziko du. Adri niko zuak dara! Jo, Adri! A ber, bakit ez dutela irabaziko, baina bueno, saiangoa. Ta, bukaeran premioa. Baina bain jasiko gea benetan, hasi que bain bai galtzeunak eliminazioa. Paul Good. Az da dilla jolas. This is the rhythm of the night. We go so quickly. Musicón, toma. Smile energy! ¡Yo tengo que ganar! Vale, tengo aerori, nice, joder. Primera eliminada.
Zalo bat zerbait izateko? Ni una polpa. Baina, bueno. Ematen du ditugula 7 urte. Baina ze divertigarria den. Bueno, voten dugu pasaporte irabazten. Kontuz, erori egingo zarela. Neska, uste duzu nik irabaziko bada? Venga, gero arte. Itzik be. Buelta! Aiandera ikzeala afizio hartzen dantza egiteari, I didn't look at it, so I couldn't. Brutala. ¡La fianza! ¿Qué pasa con la fianza? Guzti hau pika trukatuta bazegoela. Harrotasuna sentitzen. Tramposo bat. Trampas aquí en mi casa no. Denok ikusi dugu. Nik ez dakit. Kaixo lagunok, hon hemen asteetako hausnarketa. Dago Montevideotik oso urrun. Bueno, esan ingotzuet, salton nau. Bueno, banau nire gelan, eta esan gotzuet, saltora torre bengunen hau pasan azela Artigasetik. Bale, hori da Artigas, 8 ordu le dago autobusean. Baina segatik da importante Artigas. Dekozelako Agata eta Matista, mehatze handienak, bueno, ez handienak Brasilin dauzunako, baina kalitate handiena mundu mailan lehenengo saltzen direnak, Uruguayekoak dire, justo Artigasekoak. Wow. Gaur, moskito bat pikatu indit begian, orain hobeto nago baino eske, mekanik begia olai. Urgentzietan behar badezu etorri nire etxera, ematen duelako hau ospitala. Gaude denak super gaizki, nire lagun batek egin zuen txorkatila bihurritu, eta ateratzen juerga, eta egin zuen beste txorkatila bihurritu, eta gainera ditu bi esgintze txorkatila berdina. Ni ondo nago, baino futbolen mintzat ez zaitu zer gertatu. Bueno, hotza akazu. Zer? Hotza akazu, ikurte zaitut. Izan hotza bat. Eguraldi hona iteu, nezke jatzen, baino ja hasia hotza iten. Bueno, hamburguesa egiteko gauzak erostea joan ginenen, galdu ginen. Berriro. Hartu behar zaun autobus hartu deu, etxaldeko lauak dira, guzkia jonda. Zelako hotza moten zabizen maider. Etxen argia, ja. Bukau genuen Lejamer kanpo aldeen. Dietan hasi behar naiz. Enekin altzalai hau puntu batea, pizzataz, pastataz eta arrozataz altzana naskau. Berdurak ebe jate ditut, baina
berdura pastakin, arroza berdurakin. Hoi egiten nahi da esaten. Berdura... Seguro? Pizzan. Hemena berdinen, aidia diskotekatan taola, pintxatzen, como jeringia batekin, eta, neskai, esan behar nun bereziki baino ez, denak neskak dira, eta bada, como droga moduko bat, eta 12 ordutako hipnotizatu eta atzea kontuatzen zer gertatzen zaizun, eta pixkatola egia, bai. Kontu zibili, Du. Porque azkenean igual zerbait botatzen badizute edalontzira igual kontrola dezakezu eskua jartzen hau, baino jeringilla batek... Bai. Ostras, que fuerte. Bueno, eta gero bestetik joan ginen Plazido Jaurire, ez gauza ditutolako lekuik ikustera, ez dire ikusi behar, respetu ustrata behar dire, leku danatan moduen ez da. Plazido da, kanpotik erakusten dana, baino askoz gehiago. Leku izugarrie, jendea super jatorra, eta arazoak topaten espadozuz, ez tozu arazorik ukiko. Eta zen muzun unibertsitatea? Bane nahiko chill, egia esan nahiko lasai. Unibertsitatea super gogorra da, oza, behintzen neria, kaina, baina bueno. Egia ikasten ari nezela, Oso ondo, Nora! Oso ondo! Argik asko afektatzen du, ze notatzen dugu, eta nik batez, notatzen dut, atxaldeko lauterdetako bostetako hau zabalkan nahiela, nekauta, nahiz da, eta guzkia ateare, beran noteatzen da behatzik aldea, baina lauterditan edo, hau zabalkatasun da behar, baina ziorduntan, bez siesta inbarko nuke ez nautez ez egin. Ez baina ematen izu gogoa, oen sartzeko, eta ez ateatzeko horren gogun arte. Baina ilurakin oso pozik nahu. Aber pixkat gehiago eruditzen dan, eta eskiatzea jun aldaik egun. Ostras, Maider. Eta, ikusiko da nora joan, naiz kontatzen. Baina momentuz, hori, hasi dira ja norogako esperientzien eguneko egun sartzen. Vale, astera guaz. Venga, play. Es que no le he dado el play. Espera. Toma, mamá, que salgo en la tele. Batean, zerbitzatzen zean... Ez handerretzen. Bere herrialdeko tristeza. Jendeat pixka erraro beratzen dit, baina bueno. Igual zait, olo. Bertan dago, amatista herrien amatista, eta Baliztekin degula jokoa, eta ez dek grabatu, ez duzten playarien batea. Eta que bueno, Hau da, ze... Sorbito bat... Bagatista. Kalitate onena mundu mailan, minoraz. Lagun batzuekin nago. Me trago! Azteko erronkra... Lagun batzuekin nago, 8 izango dira. 8. Hortzia mundia. Bagatista eta Agata. Garrantzitsuenetariko bat... Zabe! Hotza gaudea, investitzein.